Arlusetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza, ipurtargi, izena, zoologian, lampiridoen familiako intsektu koleopteroa. Arrak kakalardo itxurakoak eta arreak dira. Emeek ez dute egorik, zizare forma dute eta bioluminiszentzia bizia dute. Marraskioz elikatzen dira eta Europako hegoaldean bizi dira. Hiztegi ezberdinetan begiratuta, ez dugu sinonimorik topatu ipurtargi hitzarentzat. Dena den, hainbat hiztegitara jo dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor, gaztelaniaz, frantsesez, ingelesez, grezieraz eta portugesez. Ixier Rozasen ipurtargi artikulutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Desagertzear dagoen zizare argiduna. Ikusi nahi ez duenarentzat egiten da oarkabe ordea. Hobesan da, halako distira leuna ikusteko leku egokian ez dagoenarentzat desagertzen dira ipurtargiak. Animaliaz gain, itzaliztoa zurteetan begibistan izan ditugun ipurtargi batzuk. Kulturan, aizartearen arloan, feminismoaren arloan, militantzian, esperimentazioari, kreazioa benetan zabaldu eta luzatzen duen esperimentazioari, urteetan bidea eman diotenak. Bestalde, ipurtargi hitzarekin lotura duen beste referentzia bat topatu dugu egunotan. Lore Agirrek Josemi Zumalaberi eskainitako ipurtargiaren itzal luzea. Liburua osorik jaits daiteke PDF formatuan. Hortxe uzten dizuet helbidea.